Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, osasuna eta eskubideak taldeko oierrekin hitz egingo dugu, eta ondoren, Ainhoa Urien idazlearekin. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusia, Nafarroan irailean 6.000 positibotik gora izan direla da. Gainera, 2021etik aurrera, Foru Parlamentuak Nafarroako Kutxa Fundazioa bere gain hartuko duela jakinarazten du. Bestalde, arrotxapean pertsona bat atxilotua izan dela aipatzen du, gizon bat bularrean sastakatzeagatik. Gai aldatuz, familia baten historia jasotzen du azalak, haurrak leuzemia duen kasu bat. Horretaz gain, kausa berak 26 artista gotorlekuan batzen dituela nabarmentzen du. Baita Vigo Mortensenek Donostia saria jaso duela ere. Kiroletan batetik, Unai Laso pilotariari eskaintzen dio tartea. Bestetik, Osasunak eta Xotak 2022 arte elkarrekin jarraituko dutela azpimarratzen du. Eta azkenik, kontaktu kiroletan beste atzerapen bat izanen dela jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroan COVID-agatik jarritako 20.000 isunetatik 5.000 baino gehiago jada izapidetu dira. Argazkiaren bidez, Azkoien kontrolpean dela nabarmentzen du. Horretaz gain, Europak bigarren olatuaren kontra neurriak eskatzen dituela aipatzen du azal honek, eta aurtengo lepa, hezkuntza, osasuna eta segurtasunak osatzen dutela jakinarazten du. Gainera, Navarra Sumak pandemiaren kudeaketagatik osasun sailburuari dimititzeko eskatu diola ere aipatzen du. Baita Iruñeko mankomunitateak 5 urtean emisioak 122 murriztu dituela ere. Amaitzeko, kiroletan, Osasunak 2022 arte Xotarekin jarraituko duela azpimarratzen du, eta pilotan Lasok Baikorekin ez berritzean hitz egin duela. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, Osakidetzak COVID-agatik adin txikiko baten lehen heriotza erregistratu duela da. Argazkian, Vigo Mortensen sariturik eta hunkituta ageri da, zinea bere bizitza dela esanez. Horretaz gain, Azkoienen egoeraren inguruko kronika dakar gaurko garak. Eta juristak eta adituak Madrilen salbuespenaren aurka agertu direla aipatzen du. Bestalde, 30 urte preso daramatzan Jake Snellek preso jarraituko duela nabarmentzen du. Gainera, Breonna Taylorren kasuak arrazismoaren aurkako protestak areagotu egiten dituela ere azpimarratzen du egunkari honek. Eta azkenik, Euskaraldian izena emateko epea zabalik dagoela jakinarazten du. Berria ikusiko dugu. Albiste nagusia, Euskal Herri osoko 412 udalerrik Euskaraldirako izena eman dutela da. Argazkian, Vigo Mortensenek Donostia saria jaso duela nabarmentzen du. Beste argazki bat ere ageri da azalean, eta bertan Baiona erakusten du. Etxegabeen protesta egin baitute herriko etxearen aitzinean. Horretaz gain, hainbat juristak Madrilen euskal presoekin espetxe legeldia betetzeko eskatu dutela azpimarratzen du. Gainera, Labek aliantzak zabaldu nahi dituela aipatzen du, indar korrelazioak aldatzeko. Gai aldatuz, Al-Fatak eta Hamasek urte erdiko epean bozetara deitzea hitzartu dutela nabarmentzen du. Bestalde, gaitzaren sintoma gabezia ulertzeko gakoak eskaintzen ditu. Eta bukatzeko, Julen Gabirondo, pentatloiko finalistari ematen dio tarte bat gaurko azalean. Euskal Herria irratiarekin amaituko dugu. Albiste nagusia, bigarren euskaraldiak nafar doinua duela da. Gainera, Belaguako aterpearen inaugurazio ofiziala gaur izango dela jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroan elurkota 1.400 metrotan kokatzen dela nabarmentzen du. Udalerrietako albisteetara pasa gaitezen. Atarrabian, osasun etxe berri bat eraikitzeko lurzatiaren lagapena burutu da. Horretaz gain, euskarazko udalekuetan parte hartu dutenentzat dirulaguntzak eskatzeko epea zabalik da urriaren 2 arte.
Gai aldatuz, udalak webgunean eta edonorentzat eskuragarri jarri du udal kirol eskoletako COVID-19 aurreko protokolo orokorra. Bestalde, astelehenetik eta 3 astez San Andres kalean trafikoa etenda egongo da. Igoerako errepidea moztuta geratuko da, San Andres biribilgunearen eta kale nagusiko bidegurutzearen artean. Hori dela eta, Serapio Wizi kaleko 14. zenbakian dagoen geltokian autobusa 12 minuturo pasako da. Hala ere, nahi duenak Perituen edo San Andreseko biribilguneko geltokietara joan daiteke. Gainera, ikasturte honetarako haur tailerretan izen emateko epea zabalik da hilaren 30 arte. Haurrentzako tailerrak harreman eta sormen guneak dira umeen sozializazioa eta potentziala bizkortzeko. Horretarako, antzerki, adierazpen plastiko eta dantza ikastaroak eskaintzen dira. Bestalde, gaur, Sarasateando kontzertua egonen da arratsaldeko 8etan kulturetxeko antzokian Jose Txogoia Aribe eta Javier Olabarrietaren eskutik. Eta sarrerek 4 euroko prezioa izanen dute lehiatilan eta 3koa interneten. Bihar, Atena konpainia artistikoaren Mi Propio Universo dantza ikuskizuna egonen da toki eta ordu berean, eta sarrerek ere 4 euro balioko dute bertan eta 3 online. Igandean, Romeo y Julieta Confinados antzezlana izanen da kulturetxeko antzokian eta 8etan baita ere. Sarrerek ere lehenagotik erosiz gero 3 euro balioko dute eta 4 euro han bertan erosita. Eta hurrengo astera begira, ostegunean urriaren 1ean, Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren kontzertua egonen da 8etan antzokian, eta honen sarrerek 6 euro balioko dute txarteldegian eta 5 interneten. Azkenik, hurrengo egunean, urriaren 2ean, Zurginaren ipuina antzerkia egonen da 6etan 3 euroren truk. Ostiralean euskaraz izanen da eta larunbatean ikuskizuna gaztelaniaz errepikatuko dute. Iruñarekin bukatuko dugu. Diana Iniesta artistak zaurgarria aurkeztu du Ziudadelan, brontzetik Baztanera doan ibilbide pertsonala. Erakusketa 45 olio pinturek osatzen dute eta bolborategian ikusgaien egonen da azaroaren 15 arte. Guztira, 45 olio pintura dira, eta horietan biltzen dira erretratua eta figura, bodegoia zein paisaia. Zaurgarriak gaikako 5 sail ditu ardatz, eta horien artean nabarmentzen da 4 multifiguraren konposizio bat. Beldurrari buruz Street Life 2020. Bertan, Iniestak New Yorken oharkabean egin zituen argazki batzuk ditu abiapuntu, non ikus baitaitezke metroan bidaide dituenen jarrerak, egunero brontzetik Midtownen zegoen eskolara egiten zuen bidaian. Martxoan, bidaiatik bueltan olio pinturarekin interpretatu zituen une horietako batzuk. Bestalde, emoziorik gabe, figuraziorik ez saiak, The Art Students Leagueen naturaletik pintatutako erretratu eta figuren sorta bat jasotzen du. New Yorkeko Phyllis Harriman Mason Gallerin erakusgai paratu zituenak 2017 eta 2020 bitarte. Baina nazioarteko gaietan geratu ez eta Diana Iniestak Baztango paisaien edertasuna ere islatu du zaurgarria erakusketan. Etxeari eta bihotzari buruz eta insomnia saiekin bere lurretan geratu da, pertsonen eguneroko bizitzen simbolikotasuna iradokitzeko. Azkeneko saia, lorei eta sagarrei buruz izenekoa, konfinamenduan sortu zuen erratzuko bere lantegian, eta bertan artistak bodegoi atmosferikoak aurkezten ditu, oso abstraktuak, beti naturaletik pintatuak eta eragin flamenko handikoak. Eta azkenik, mistoen eraikinean, pintura, argazkiak, bideoa eta kolaxak biltzen dituen 26x26 erakusketa kolektiboa dago ikusgai. Duela 2 urte, era kolektibo eta ibiltarian erakusketak egiten dituzten artistek sinatzen dituzte obrak, eta azaroaren 15 arte bisitatu daitezke. 26x26 izenak berak aditzera ematen duen bezala, erakusketa kolektiboa da, 26 artistaren obrak biltzen dituena. Haien arteko lotura, duela 2 urtetik honakoa, artearekiko pasioa eta sormena dira, zeinak areto zenbaitetan modu ibiltariz antolatutako erakusketatara helerazten baitituzte. Honako hau, artista kolektibo honek bere lanak biltzen dituen 7. aldia da. Proiektu kolektibo eta ibiltaria da, eratzen den bakoitzean erakusketarako erabilgarri duten espaziora doitua, eta artista bakoitzak hartan parte hartzeko duen gogoaren araberakoa. Hau da, libreki sartu eta irteten dira proiektuetatik, garain nahasi eta zalantzazko hauetan banakoen indarrak elkar hartzeko xedez baino ez. Joan gaitezen gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, eguraldi makurra izango dugu, bereziki Kantauri isurialdean. Ipar partean, zaparrada mardulak botako ditu, eta ekaitzak ere jo dezake.
Litro dezente pilatuko da, bereziki ipar-ekialdean. Hegoaldean zaparradak ahulagoak eta tartekatuagoak izango dira. Mendebal edo ipar-mendebaldeko haizea protagonista izango da eta gogor joko du, batez ere kostaldean eta olatu handiak altxatuko ditu. Temperaturari dagokionez, asko hoztuko du eta maximoak ez dira 15 gradutara iritsiko barnealdean. Elurkota gainera 1400 metrora jaitsi liteke. Bihar larunbatean bide beretik jarraituko du eguraldiak. Kantauri isurialdeko leku askotan etengabe egingo du euria eta iluntzetik aurrera zaparradak indartu egingo dira eta baliteke ekaitzak jotzea. Hegoaldean noizbehinka bustiko du, baina gauean zaparradak mardulagoak izango dira. Ipar-mendebaldeko haizeak bizi-bizi jarraituko du eta ufadarik gogorrenak kostaldean eta Ebro ibarrean neurtuko dira. Temperaturak koska bat gora egingo badu ere, giro freskoa nagusituko da. Bukatzeko, igandean, eguraldiak pixka bat hobera egingo du, baina arratsaldera arte ez dugu nabarituko. Egunaren lehen partean euri dezente egingo du oraindik ere. Arratsaldean atertu egingo du, baina hodeiek eutsi egingo diote eta zerua lainotuta egongo da. Haizeak indarra galduko du kostaldean. Ebro baiaran berriz ziertzoak zakar joko du. Eguneko temperatura ez da ia aldatuko, baina gauekoa apur bat epelduko da. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen gaurko efemeridekin. 1959ko irailaren 25ean, Pedro Almodóvar, Espainiar zinema zuzendari, gidoigile eta ekoizlea jaio zen. Gainera, irailaren 25ean ere, 1978an, Will Smith estatu batuar aktorea eta raperoa jaio zen. Horretaz gain, duela 9 urte 2011an, Wangari Maathai,
Kikuyu etniako Keniar ekintzaile ekologista eta feminista 2004ko bakearen Nobel saria hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez duela 8 urte 2012an, milaka pertsonek Madrilen kongresua inguratu eta Espainiak bizi zuen ustelkeria eta murrizketa sozialak salatzeko elkartu ziren. Kaixo, Oier, zer moduz? Ederto, bueno, egoera honegaz oso arduratu dute, hilabete batzuk arduratu dute, eta baina momentu honetan mundo. Denen, zuk koronavirusaren inguruko nolabaiteko ikuspegi desberdina duzu, ez? Bueno, zuk eta zure taldeak. Hori da, bai. Gure taldeak azkenan guk sortu gune izen da mugimendu edozein pertsona, edozein profesional, mediku, aditu, kasetari, hemen pisu asko dekon jendea gugan aurbiltzen du eta eskatzen dugun bakarra da debate zientifiko bat. Hori da eskatzen dugune. Eta nola sortu zen mugimendu hau, nola elkartu zineten zuek? Bueno, ikusi ginen, hasieran gitzi ginela, bertsio ofizialetik kanpoko beste iritzi batzu entzuten giluzenak, eta gero eta jende egin hasi da bertsio hori entzuten, ezta? Eta esan ginen, ze arraro, ez dugu sinisten, arraro egiten asko, zelan alderdi politiko guztiek bat egin darabien, eta ez da politikarik, adibidez konfinamentu edo kartzelalditek, hobeto esan da ilegala izen zen, eta inok betutu esan horren inguruen. Eta arraro egiten askotan batera joatea eta ez egotea abort kritikorik. Ez da movimentu sozialik Euskal Herrien, eta guretzako, deigarri izan. Esan ginen, zeraitik ez dugu egiten deialdi bat Euskal Herrien, Goibarren batzartzeko, eta movimentu ganon artean zeu zer egiten dugun. Eta erabaki ginen izkitzen gure lehenengo agerraldie manifestazio bat egazizeten. Oingo larun batean Euskal Herri mailen dugun manifestazio bat egaz. Hori izan zen, hanurtu ginen erabakietako bat. Eta orduan, zuen ideia da, ez zaudetela bertsio orokorrarekin edo ofizialarekin ados, ez? Baina baduzu ez zuek beste bertsiorik, ala, zuek zer esaten duzu guzti honen inguruan? Guretzako oso deigarriera bertsio ofizialetik kanpo badagoela jende oso aditu edana, medikuek, osasunagaz erlazioa dekien jendea dagoela, ezta? Immunologoak, epidemiologoak, virologoak, medikuen, eta ez dire youtuberrak. Zuk bideo bat ikusten bagozu, youtuber bat berba egiten, igual handozu zalantza jarri, ezta? Baina eske honek profesionalak direz, eta ikusten duguna da, kriston zentsura dagoela sare sozialetatik, euren bideoak ez da bitez bi egun aguantetan. Bi egun publiko eta bi egunetara desagertzen dire, YouTubeetik, Facebooketik eta sare sozial erraldoietatik desagertzen direz. Eta bielako gure beste bertsio bat eukitea, argitea gara. Orduen horrek hori susmagarri dutzen dazku, ezta? Zeraitik bertsio bakar bat dauen. Edabide guztietan ez da hildo beretik doaz, linea beretik, eta politikari guztiak bere bardin doaz. Eta gure eskatzen duguna da, euren abortuak entzutea. Eta kontrastetean, eurek esaten badabie, hau ez dala hortan, ekarrizu publikoki eta ez egitzu bitu erratute zauz honegaitik. Baina, ez da deueterik, orduen ez dugu ulertzen zelan herriek hori horretu deuen. Ez egotena bertsio bakar bat egotea, diktadura baten moduen, eta hortik kanpo, badauela aditu Nobel sariak bebai, jende garrantzitsu hemen, honen kontra, bertsio ofizialan kontra, eta euren agortzen bizilaraztea, benetan peskagarrie, larrie,
eta asko arduratzen gaitu, ez da? Baina, zuek negazionistak deitzen zaien hori zarete, esan nahi dut zuek ukatzen duzue berez birus hau dagoenik? Argi eta garbi esan gure dugu, eta niri min handi egiten dozte hitz horret, ez da? Ukatzaileak edo negazionistak. Hori da, eurek jartzen egin berba bat, edo hitz bat, jendea kalfiketako eta adjetibo bat oso mespresagarri edo, jendea herritarrak deskoloketako. Guk ez dugu etxebez ukatzen. Guk ez dugu etxebez ukatzen. Guk egiten duguna da kuestioneu. Galdera gilean gara. Guk galdera egiten dugu. Eta extensionismoa eta negazionismoan hartzen aldean dira dau. Negazionistak ez da behar datu objektiborik. Eta guk eskatzen duguna da datu objektiboak eskatzen dugu. Orduen, aldean dira dau, ukatzaile izatea eta extensionista izatea. Bai, orduen, ni behitzen nire burue hor kokatzen dut, extensionismoan. Hau da, nik behar dutaz datu objektiboak. Eta nik zalantza badaduz, kasu honetan dauen moduen, horrela esan dut moduen aditu pilo bat honen kontra, nik behar dutena behar dutaz datuek hori ezestatzeko. Hau da, kontrako iritziek ezestatzeko. Datuek ipini eta orduen gauzak baiestat. Ordure arte ez ditaz baiestat. Eta deigarri da, adibidez, Jose Antonio Campun, Discovery de Salud aldizkariko zuzendariek, atzean aldo zuen web horri ikusi, atzean 75 aholkulari zientifiko dekoz, immunologo, biologo, eta adar horretako hilete asko, eta berak argi eta garbi izan dugu. Bulpanera gehitu zeuriena, eta virusa ondino ez da isolatu, eta purifikeu. Hau da, demostre da virus bat existitzen dela. Eta hori gaur egun ez da bidea. Hori da berak dinona. Ez da bidea virusa isolatu. Coaching protokoloa egin behar da, virus bat demostretako, virus bat existitzen dela demostretako, eta horretarako 5 pasu dauz, coaching protokoloan. Eta bete behar direk, 5 pasu bete behar direk. Virusa existitzen dela demostretako. Eta hori, eta bidein, eta munduko osasun erakundera gehitu zeurien, eta baiestatu zeurien hori ez da bidein. Orduen, hortik aurrera zerrin da bie, manipuleu eta trampak. Hori da, Jose Antonio Campon eta bere taldeak salatzen duguna. Hortxe, guk esaten duguna da, nik uste dut oso garrantzitsua dela hori baiestatzea, hori benetan holan dan edo ez, orduen, pertsona hori, guk esaten duguna da plazaratzea, eta demostretea guzurretan da biela edo ez dauela bideo honetik, ez da? Osea, ulertzen dozu? Bai. Holango testigantza oso garrantzitsua daun, eta ez dut kontuen hartzen. Eta berak argi eta garbi esaten dugu, hori holan dala. Orduan, demostreu, hori holan ez dala, hori da eskatzen dugune. Orduan, ze asmo dituzue larunbat honetako manifestazioarekin? Zer gustatuko litzaizueke lortzea edo salatzea? Biak suposatzen dut. Alde batetik, manifestazio horregaz gure eguna da jende asko hau bertsin ofiziala duela sinisten eta bakak sentitzen da. Zeuzer esatearen euneko 90 edo, euneko handi batek sinistu duelako eta bildu dute dau eta benetan ikarratute dau edabideek sartu darabien izue bat, ez da? Orduan, jendari gure hortxegu demostreu, badauz eta gure moduko pentsaerak, eta gero eta gehiago dela, bertsin ofiziala ez dugunak sinisten, edo, bentzen, zalantzen jartzen dugunok, ez da? Eta, edabideetan eta, gure agotza entzute. Eta lehen esan duzuten moduen,
profesionalak, osasunan edo kasetariek, bebai, pisu handi dekozuelako, gai honetan, parte hartzea gure ekintzetan eta gure movimentu. Guk, argi eta garbi gure gatza eta gure mezue argi da zientzia narrikatu. Debate zientifiko bat gure dugu. Ez dugu gure bertxinko bakar bat. Beste nagoetak entzun behar direz. Hori eskatzen dugune. Eta zuen aldarrikapenak nori daude zuzenduak, nork aldatu dezake egoera hau? Aipatu duzu ez komunikabideak, baina suposatzen dut faktore asko egongo direla ere hor. Argi eta garbi, nire ustez, argi eta garbi herriek. Herriek itxartu behar da, esnatu behar da, eta zalantzan jarri bat deu, eta eskaratu behar deu, aldarrikapen batzuk, ez da? Baiestapen batzuk ez direla benetan edo beste batzuk zalantzan jartzen da biera. Maskarillenan, adibidez, musukoak eroateana, PCR froga eta virusa benetan existitzen da. Nik uste dut hiru horrek gakoak direzela eta herritarrak eskatu behar duguna. Alegia, PCR dinone ez da diena balio. Eta garera munduko osasun erakundeak horlan esan dugu. Eta, esango txut, infekzio virusak ez dituztela detektatzen, PCR-ak. Hau da, Gary Mullis, 1993 urtean, Nobel sari irabazi zeuen PCR froga egitea gaitik, hori aldozu ikertu, eta bideo bat dau, jendak ontsa esaten dugu ez, zurretan zabizia guztuen izadako. Bale, egia da, 2009ko agustuen izan, baina aurretik, horretaneko erabilida bienean, bera plazara urten zan esaten, ez nik sortutako testak ez dugu horretarako balio. Ulertzen duzu, eta beste mediku batzuk bai, hori zalantzan ez, esaten da bie, ez dugu balio, zukaldu ez du, positibo emon, mokoa dekozulako, gripa dekozulako, edozin gaitzotasun eukinde positibo emon aldoz. Orduen, bildurrez hartu gabiz positibo egaz. Baina, benetan, zenbat pertsona daut infektita, virus bat existitzen bada, nortzudek. Nik badekot hemen hauzuan, pertsona bat positibo emon duena, eta 10 egun balkonien egon da. Gertzen duzu, positibo emotak ez dugu gure esan virusa dutzunik, eta horregaz jolasten dabiz. Orduen, argi eta garbi, herritarrak eskatu behar, gardentasuna eskatu behar dugu. Gardentasune. Ezin da, PCR-ak espadu balio, ezin da guri erabili. Eta gitzi hau, mesatara eduen, holango, zera batzuk, ez da, froga batzuk, beste datu behar, nik lagun bat dekot, positibo mondegoena Urdulitzuko ospitalean, ez zegoen sinistu, ez zegoelako hau sinisten, bera farmazeutika da, eta pribatu batera joan zen eta negatibo eman zegoen. Orduen, holango batzuek urbilan dekoguz, eta orduen, zer dago hemen? UPV-ak, Euskal Herriko Unibertsitateak, test batzuk atara ebazak. Printzipioz, fidagarriagoak ziren. Horrek testan desagertu direz. Tanzaniako presidenteak prentsaurreko bat emon zegoen. Esan zegoen, papayan, horie, pluntzen, ez dakitzen bat animalien muestrak eroan duguz, laginek eroan duguz, infinite izera, etateako, papaya fruta, eta ipini, amairu urte, maite. Horien frogan, 40 urte, unai. Eta danok positibo zeurien. Hori urten da, prentsaurreko baten, Tanzaniako presidenta agertu da. Positibo mondabie, holango txoriek, holango animaliek emondabie, eta papaiak emonden positibo. Eta, claro, noski, munduko zuzko erakundea, herrialdetik enteratu zeu. Eta ze interes daude honen atzean, ala nork
Nok nahiko luke bakarrik bertsio ofizial bat existitzea? Hori ja apurtxue ikertzea da, eta hor sartzea apurtxue eta arriskutsue da. Nik usteko oso argi, gehiago ikertu behar dalako, nik alde batetik esaten dut konspirazioa, ez da? Ez zure konspiranoikoa, beste berba bat erabiltzen da biena, pude prestigietako eta pude saktuintetako, eta datu bat emongo txut. Txertuen atzean nor dau, zuk badakizu? Ez, egia esan... Mundu mailan, Bill Gates, ez dakit dozun, txertuen atzetik Bill Gates. Bera argi esan zegoen publikoki, badekot bideo bat be, gure badozu aldo txulpaseu, publikoki esaten duen txertoakaz munduko biztanleriaren 10% murriztuko dugu. Eta gero beste elkarrizketa baten esaten dugu, munduko biztanleriaren 70% txertatuko da bien. Oingo gaitza gaitik, txertatuko da biela. Zuk daturik ez dugu zindu bat, igual paranoiko ezara bihurtu. Baina datu eta usenean eta ganera oso errez kontrastean direzenak, orduen ja ez da paranoia bat eta pertsona bat ikertu da da. Alegia, zuzartzen bezala munduko osasun erakundearen web horrian, zukan oso diru iturrien nondi datozen. Eureko 80 batu da. Eta Bill Gates da, bere fundazioan bitartez. Bill eta Melinda fundazioan bitartez, diru gehien emoten duguna bera da. Orduen, pertsona hori ez da ikertu behar. Ikusten duzun buloen agentziak eta berak eta beste batzuk finantzietan da biela. Hau da, Espainia badau ziru agentzia, Neutral, F eta Maldito, eta horrek, kasualidade izango da, baina Bill Gates eta beste batzuen, beste erakunde eta beste batzuen menpe dauz. Osea, talde baten dauz, pointer geituriko talde baten, eta hori alda, ezke hori ofiziala da. Orduen horren gauzak ikertu bat direz eta hori da guk eskatzen dugune. Ikertzea, ez da paranoia bat, ez da konspirazioa, ez ikertu. Ikertu hori da esaten dugune. Orduan, larun batean... Esan, berkatu. Segi bai berkatu. Ez, beste... Ginak ez dakina eta oso susmagarri dana, gaur bertan italiar batzuen, mediku batzuen bideo bat ikusi dut, salatzen, prentsaurreko baten, pertsonak hil da biezela. Hola, esaten da bie, medikuek. Eta edabide guztiek saldute dauzela. Orduen, horrek pertsonak zer dire, konspiranoikoak bebai, soratute dauz eta gerra baten gure abiesartu galduko da biena da, David eta Goliaten arteko gerra baten sartuko dire holan doainik datuen kontraste barik. Eta datu bat emoten da bine dela munduko osasun erakundeak autopsiarik ez egiteko esan zegoela. Ez ziren autopsiak egin. Ez dakik gogoratzen duzu, baina eta ni beharrik eta behar zen, ez dira, orduan zelan jakingo zu jendaz eta ziren, ez badira autopsiak egiten. Konturatu ziren, koagulo txikiek sortzen zirela. Gaixotasun horretan, ezta? Eta orduen antikoagulantak eta antiinflamatorioak emon bar zirela. Asuntu da, munduko osasun erakundeak esaten zegoela, ez emoteko antikoagulantak eta antiinflamatorioak eta ez egiteko autopsiarik. Osea, guztiz kontrakoa esaten zegoen, eta arnazgailuek sartu bar zirela. Arnazgailuek konturatu direz, gerora konturatu direz, birikak erreda biezela. Hori sartzerakoan, birikak erreda biez eta jendea hila horregaitik, praxi txarra gaitik. Orduen, hildako eta ezberba egiten dugunean, ikertu behar dena da, benetan segaitik diren. Sartu da bien izua gaitik, sarrasko bakarrik hildidez. Sartu da bien arnazgailu egaitik, ez zirena sartu behar.
Eta hori nire erizain batzuk onartu doztie, holan dala. Orduen, nien az medikue. Nik ez tekot osasunagaz, ez tekot zerikusi, ez tekot ikasketarik. Baina zentzuen badekot, eta ikertzeko gogoa bebai, eta argitzeko gogoa. Orduen, holango testigantzan dauzenean, barriro berdinot, ikertu behar da, eta jende hori kontuen hartu behar da. Ez da bilako gauzak esaten holan datu barik, ez da? Eta ganera eurek esaten da bienan arabera, datu dekiez, ziurtagiri ofiziala dekiez, eta referentzia zientifikoa dekiez, hau gauza honek baiestatzeko, ez da? Bai, orduan, larun batean, zer egingo duzue? Ze manifestazio eta ze lelo eta non izango da guzti hori? Bitu, egingo gure izango da, Euskal Herriko 4 hiriburuetatik goizeko 9etan urtengo gara, Iruñan zehaz Berriozarreko Dekatoneko parkinean, hiriburu guztietatik bueltak emongo guz, ez da, portzu bet altabosakaz eta eskatzen duguna aldarrikatzen. Eta gero danok Bergaran elkartuko gara, 4 zupeak esango dugu, Bergaran elkartuko gara, eta Bergara Arrasate eta Oñatitik paseo ostean, baina amaiera mogotzeu ekitaldiari. Eta gero, suposatzen dut, jarraituko duzuela, ez? Sortu berri duzuen mugimendua eta taldea, eta joango zarete ekintza berriak, ala gauza berriak egiten. Bai, asmoa hori da. Asmoa da, alik eta indar gehien hartzea, eta hau lehen esan dutxuten moduen, herriek aldatuko da. Argi eta garbi, nire ikuspuntutik behintzet, politikarien jarrera ikusi dugu zein da, eta hau joku arriskutsu da guretzako, hemen dauz asko jokan dauzelako, aldaketa bat gure abielako eskarri, gure eskubide murrizketak sarri, eta zoritzarrez gure zuzua da, ondino jende asko hil behar dala euren jokuen, ez da? Orduen, gurago dugu burrukatu, belaunikoz bizitza baino, ez da? Eta gure asmoa hori da, herritarrei hau zuzentzea, mezu hau. Danon artean, inbarreko gauza bat da. Umeen etorkizunerako, umeen osasunerako, gure osasunerako eta gure guraso edo aitita monen zerantzako, ez da? Osasunerako, eta danok paso iten badugu, ez tozte ardure jende asko besatzen dugu moduena, nik ez dugu gure jakin, baina bitu, mediku bat da bilduar baiten, ez izera kutsi. Hospitaleak utzi dauz, bideo bat hau, esaten dabiz topera dauzela eta bitu emendeko zu bideoa, ez izera kutsi. Itxik egi horrek, lekutxar batera erango gaitu. Orduen, danon beharra ezinbestekoa da. Danon, herritak guztien, zenbat eta gira izen, hobeto izango da guretzako. Ez dakit ja, bukatzeko mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken edo zerbait azpimarratzea? Esan dakoa, osasungileak gauzartak izan mesedez zuek asko dekozu esateko eta asko badakigu mehatzatute zeuziela niri edo guri langile batzuko lan esan dozkuelako eta ikusten dozune zer dabien pasetan gauza susmagari eta uzela, orduen abokatuek oso garrantzitsua da bai, abokatuek hemen burrungatzea gure eskubideen defentsarako eta lege pilo bat aldatzen dabiz eta ez gabiz enteretan edo, gitxi batzuk dauz, abokatu gitxi batzuk dauz, honen inguren informetan, zer da bizan egiten, zelanko legeak da bizan aldatzen, eta oso larri da torrena. Orduen mesedez, informeu eta parte hartu movimentu honetan eta zenbat eta gehiago izen, min gitzia balko txuen. Hau da, osasungilea bazara eta aurpegi emoten badozu, kontsekuentziak ondoriok egingo zuz, ezta? Baina asko bagara,
gatza hau edo saia dukingo dabie, ondorio horrek jasateko, ezta? Orduen mesedez eskatzen dut ziogu, bai osasun gilei, bai oneri, abokatueri, eta, edozin pertsonari mesedez informetako eta politikariei behingoz gardentasuna eskatzeko. Gardentasune, debate zientifiko bat jarra. Bertan hori da gure dugune. Ez dugu gure jarraitu linea bakar bat entzuten. Argi, baino argi hau. Jende asko gure du berbain, eta berbaiten ari da, eta guk eskatzen duguna da euren ahotsak entzutea. Eta arrazoirik ez badekie, zientifikoki demostratzea ez dauzela, agatute dauzela. Hori da eskatzen dugu. Eta batek informazioa gure badeu, Telegram kanalean informazio pilo bandau, WhatsAppa antzeko banda, Telegram, eta guk adibidez informetan dugu koronavirusaren gezurrak taldean, badauz miselio taldean, pilo bat aipiten duzuen miselio, eta hor talde asko dauz, txertoena, maskarillena, herritarren movimentu bat da, eta horri informazio pilo bat da. Eta bat ematen guaz harremanetan gure dago jarri, osasuna eta eskubidea gabildua gmail.comera handozku idatzi eta lagundu gotzeu. Mila esker, Oier, gurekin hitz egiteagatik eta kontatzeagatik pixkat zein den zuen ikuspuntua. Zuei aukera hau emoteagaitik eta ia ganon artean hau argitzen saiatzen garen, ezta? Ikusiko dugu nola doazen gauzak. Eskerrik asko. Oso ondo. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Ainhoa, zer moduz? Aupa, ondo. Duela gutxi aurkeztu duzu zure lehenengo liburua eta nola sentitzen zara? Oraindik zurrunbi joan bezala, 2 egun pasa dira aurkeztu nuenetik eta prozesu luzea izan da, orduan suposatzen dut biharamuna ere luzea izango dela. Baina gustora, egindakoak ingustora eta hori da, bilatzen nuena, hasi que ondo. Eta zenbat denborako prozesua izan da liburu hau osatzea? Liburua bera 2 urte, naiz idazten eta ontzen, baina, azkenean prozesua lehenago hasi zen, unibertsitateko gradu amaierako lan egin nuelako, gai honi buruz, eta zortik ere pasatu dira 4 urte edo, eta orduan, eta gainera gaia nire buruan bazegoen lehenagotik. Orduan gaiari bueltaka denbora desente, baina liburua idazten 2 urte inguru, bai 2018ko modua bukaeran edo, Jose Gartziarekin hasi nintzen elkarlanean eta aurra arte. Eta bai, 2 urte topera. Eta esaten duzunean lehenagotik gaia zure buruan zegoela, esan nahi duzu liburu honetan hitz egiten dituzun gaiak, ala liburu bat idazteko osatzearen ideia? Liburu bat idazten ideia edo liburu bat idazten ametsa nik uste dut metatik eukidu dela. Hori zen nire, esan dezakit, bintzen amets bat bete dudala.
hori bai ez nekiena zen zen motatako liburua edo idatziko nuen, ni banekien betan idazlea izan nahi duela, eta hor saiatzen nintzen ikuinak idazten eta zekitzer, eta orduan ideia hori liburu bat idaztearena eta idazle izatearena beti eduki dut hor. Gero liburu honetan lantzen dudana, azkenean dena hasi zen pixkat kokatuko nuke 14 urte egin nituenean nire amako paretu zidan Xabier Leteren poesia liburua, eta uste dut orduan hasi zela zerbait nigan, nahiz eta ez nuen ez da sumatzen liburu batean bukatuko esenik hori. Eta liburuan lantzen dudan gai nagusia batez ere, Letere aitzakean egin dudan bidaia, baina hor fondoan edo dagoen mamia da, azkenean sorkuntza lanek ea funtzio terapeutikorik baduten gizakioentzat. Eta gai hori banuen buruan aspalditik. Banuen buruan, baduela 6 urte edo hasi nintzen pixkat horrekin obsesionatzen, gai horrekin, edo pixkat horri bueltaka, eta azkenean forma hau hartu du, eta Xabier Leteren bidetik egin duan bidaia bat da. Orduan, pixkat, inspirazioa Xabier Leterengandik hartu duzu eta horregatik erabaki duzu poesia idaztea? Alan, baloratu zenuen ere agian ezakit beste liburu mota bat idaztea, beste estilo bat? Kontua da, inspirazioa Leterengandik ezakit lilura bat bai, eta beti niretzat bere poemak beti izan dira inspirazio iturri edo inkluso argibide iturri, ez? Gauza asko ulertu ditut bere poemen bidez, orduan horrek inspiratu ninduen, eta gero aparte banaukan ideia hori, ez? Sorkuntzaren funtzio terapeutikoei buruzkoa, eta gainera gero jakin nuen Xabier Lete gaixo egon zela urte luzeetan, eta gainera gaixotasun kroniko batekin, eta bizitza pila bat alditzatu zion gaixotasun batekin, eta orduan hasi nintzen, neukan ideia hori funtzio terapeutikoaren ideia, eta Xabier Leteren bizitza pixka gehiago ezagutzen, eta bere gaixotasuna eta bar, hasi nintzen bere poesia beste era batera irakurtzen, eta bai ikusten dituela bere poemetan gaixotasunaren aztarna pila bat, hori hitza edo poema bi gauza horiek elkartu ziren eta sortu zen lan akademiko bat, unibertsitateko lan bat. Eta gero zorionez, izan nuen aukera Joserarekin batera, beste era bateko idazkera azteko, eta azkenean atera da saiakera liburu bat, saiakera literarioko liburu bat, badaukana poesiatik asko, baina inondik ere ez dela poesia liburu bat. Eta zuretzat, sorkuntza prozesu hau ere terapeutikoa izan da, nolabait? Bai, izan ditu sufrimendu momentuak ere bai. Nik gehien bat neukana zen sorkuntza artistikoa dela gehien bat terapeutikoa, eta orduan ez dakit hor saiakera literario bat sartuko nuken, golbentzatu beharko nuken inguruz, baina gehien bat zen sorkuntza artistikoa, poemak idaztea, edo arte disiplinatzat ulertzen diren horiek, balantza egitea, poemak idaztea, marrastea, eskultura egitea, horiek hartzen dituen terapiatzat edo izan zitezkela gizakientzat, eta orduan nola Letek poesia idatzi zuen, nik interpretatzen nuen poesia basera berarentzat bere minen aringarri bat, eta gainera nik ere bai aurretik poema batzuk eta idatzi izan dituen, eta nabaritzen nuen, nik ere erabili izan nuela poesia, pixkat, makalago nengoen garaietan, edo inkluso ez, kezka batzuk dituen garaietan, eta ez dituenak kezka horiek oso ondo adierazten jakin, igual poesiaren bidez egin duela alegin bat adierazteko. Eta orduan, ez dakit, gero liburu hau izan da, guztiz desberdina, ez? Izan da sorkuntza artistiko bat, baina ez da izan impulso eginako zerbait, baizik izan da lan bat egitea, eta orduan jakit hor terapia, bai, noski, sorkuntza lan baten aldetik, bai, baina ez igual poema bat idazteak eman ahal dizun arintasun horrekin. Gainera, justu ez, aipatzen dituzun sorkuntza artistiko hauek, agian dira gizarteak hainbeste baloratzen ez dituenak?
bai, askotan komentatzen da sorkuntza artistikoa, disiplina artistikoak oso gutxi baloratu dela, baina justo orain, pandemia garai batean eta kuarentenan eta konfinamenduan egon garen garai horretan, batean jendeak pila bat baloratu ditu liburuak, pelikulak, antzerkia, orduan, nik uste dut horrek ere ematen duela pista bat, zenbateraino behar dugun kultura eta zenbateraino behar ditugun artistak eta zenbateraino behar dugun sorkuntza gure bizitzetan aurrera jarraitzeko. Uste dut, orain arte egon garela abiadura baten bizitzen, gelditu gabeko abiadura batean bizitzen, eta agian gauza horiek gelditu dira bigarren, hirugarren edo azken plano batean, eta gero bat batean gerarazi gaituzte hilabete batzuetarako, eta biziraunarazi diguna neurri batean izan da sorkuntza, ez? Jendeak liburu pila bat irakurri ditu, pelikulak ikusi ditu, eta halako baten konturatu gara, ostras, jende hau beharrezkoa da gure jendarteetan, ez? Eta ez dakit, bai, uste dut, espero dut iraungo duela honek, baina hala ere uste dut berriro hasi garela sartzen abiadura horretan, eta berdin, espero dut pixka gehiago baleratuko ditugula, daukaten balio horregatik, bai, esango duke daukatela balio terapeutikoa, denontzat, bai sortzailearentzat eta bai hartzailearentzat, eta beste alde batetik, badela, ez dakit, jendarte bezala hobeak egiten gaituen zerbait, ez? Eta zure liburu hau, nori egongo litzateke zuzendua? Zein izango litzateke horrela publiko nagusia? Nik, lehenengo eta behin esango nuke ez dela zertan izan Xabier Letezalea liburua irakurtzeko. Hau da, nik egin dut bidaia bat bere aitzakian, edo bere poemak hartuta aitzakiatzat, baina ez dute bere inguruko azterketarik edo egin, ez dakit, uste dut dela, pixkat bizitzari humiltasunetik edo humanidadetik begiratzen dion edozeinentzat egon daitekela zuzendua, uste dudalako baitopatuko duela bizitzarekiko eta bizitzan gertatzen diren gauzekiko eta gure bizitzetan dauden pertsonekiko maitasun bat edo apresio bat, orduan, sensibilidade hori daukan edozeinei gomendatuko nioke irakurtzea liburua, naiz eta igual ez jakin incluso Eberleten hor zen. Uste dudalako horren aitzakian topatuko dituela beste ñabardura batzuk, batez ere sensibilidade bat dutenak eta batez ere pertsonen artean eraiki dituenak. Orduan, pixka bat, zer aportatuko luke zure liburuak irakurtzen duen jendeari? Zer aportatuko lioken, ez dakit, suposatzen dut bakoitzari aportatuko dela gauza bat, baina espero dudana da aportatu diezaiola humiltasuna, uste dudala behar dugula garai hauetan, eta aportatu diezaiola bizitzarekiko maitasuna. Konturatzea bizirik gaudela, oso privilegiatua garela, incluso bizitzan gertatzen diren goraberak beharrezkoak direla. Bizitzaren berezko direla. Orduan, uste dut aportatuko diola alde batetik, igual leteren inguruko ezagutza bat, bai letezaleak direnentzat, igual deskubrituko dituztelako ñabardura batzuk ezek izkitenak, eta, lete ezagutzen ez duen jendeak, aukera badauka ezagutzeko. Orduan, hori aportatuko diola alde batetik, eta gero bestetik, azkenean liburua eraiki da pertsonenkin izandako elkarrizketetatik, eta, hor uste dut badagoela sensibilidade bat, eta espero dudana da hori, harremanen garrantzia horri, hori ikusaraztea edo pixkat hori, eta hartzen badugu aintzat sorkuntzak izan dezaken balio terapeutikoa eta hasten bagara gero eta gehiago baloratzen gure artistak eta gure sortzaileak, baina hori izango litake aportaziorik handiena. Eta
Zu orduan bizitzaz maiteminduta zaudela esango zenuke? Ez nuke esango hori, inondik inora ez dute nahi modu erromantiko edo modu idealizatu batean bizitzari buruz hitz egin, ez? Bizitzan badaude gorabeherak, badaude garai txarrak eta badaude garai hobeak, baina uste dudana da, bai ikasi behar dugula, pixkat, humiltasun batetik begiratzen bizitzari eta ez dakit, letek berak dio momentu batean, ez, bizitzari apalki eskerrak emanez, ez? Bizirik egotearren eta, egoera privilegiatu batean bizi garelako ere bai, ez? Eta ez dakit, bizitzaren edertasuna edo zoriontasuna da hitz handi horiek azken finean igual ez direla hitz handiak, ez? Eta ez dakit, zoriontasuna ez dakit non bilatu dezakegula eta igual gauza txikietan eta txikitasunaren aldarri bat egin nahiko nuke, porque nik horrela ulertzen dut bizita edo horrela hasi naiz ulertzen orain. Gauza txikietan eta momentu oso txikietan eta jendearekin bizi dituzun momentuetan hor dagoela edertasuna, hor dagoela zoriontasuna eta inkluso batzuetan badagoela tristura eta badagoela mina eta badagoela sufrimentua, baina horrek ere bizitzaren parte direla eta hori, pixkat, ez dakit, bizitzarekin maite minuta, bai, baina ez dut erori nahi idealizazio baten bizirik nagoelako edo ez, onartu ditzagun ditugun gabeziak, onartu ditzagun ditugun privilegioak eta onartu ditzagun ditugun gorabehera guztiak, baina guzti horien barruan behintzat norbere buruarekin ondo egon eta bakean egon. Eta momentuz, zer nolako harrera izan du liburuak? Zure ingurukoek irakurri dute? Argitaratu baino lehen lagun batzuk eta irakurri dute eta egia esan da oso harrera ona izan zuen argitaratu orduko irakurri zuten lagunen aldetik, baina hori batzuetan ez da izaten igual oso objektiboa ez, maite zaituzten beste, dena iruditzen zaiela ondo, baina ez orain argitaratuta irakurri duen jendearekin egon naizen txiekin behintzat, harrera oso ona eduki du. Nik kontziente naiz pixkat lan arraroa edo egin dudala, ez dakit igual ez delako normala hain neska gazte batek hartzea Xabier Letxeren poesia eta horrelako saiakera erdi filosofiko, erdi poetiko bat egitea, orduan pixkat nire nago, zer gertatzen den, baina momentuz behintzat ondo, ikusiko da, zer esaten duzuen zuek irakurleek. Eta orain, jarraituko duzu idazten suposatzen dut, ez? Esan duzu txikitatik argi izan duzula idazlea izango zarela, eta baduzu beste proiekturen bat buruan? Proiektuak orain txertan, honekin naiz 2 urte eta behingoz bota dut, oraindik ere ez dute enaiz guztiz despegatu liburuaren gandik, orduan pixkat orain baita ere badaukat kontzientzia handia momentu hontaz disfrutatu nahi dudala, ez? Lehen esan dizudala hori bizitzaren edertasuna eta zoriontasuna gauza txikietan dagoela eta orain txemenago eta hori da disfrutatu nahi dudala, orduan hola proiekturik buruan ez daukat. Hori bai, idazten jarraitzen dut eta edozin momentutan poema bat tortzen mazait idazten dut eta bai, noski aterako dela beste zerbait, espero dut, baina oraintxe bertan behintzat momentu hontaz disfrutatzen. Primeran, ez dakit, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, ala mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken. Ala ez dakit beste aurkezpenen bat egingo duzun toki fisikoren batean, alako zerbait duzun? Nire asmoa bai bada aurkezpenak egitea hainbat lekutan, lotu beharko ditut, baina igual liburu denetan edo tabernaren batzutan edo horrelako gauza batzuk baditut buruan. Ez dudalako nahi izatea, liburu bat atera dut eta tori eta irakurri, baizik nahi dudalako nire momentu hau ere bai jendarekin konpartitu, ez? Eta irakurtzeko modu asko daude eta noski gomendatzen dudala liburu hartu eta irakurtzea, baina baita ere uste dut
ez dela irakurtzeko dagoen modu bakarra, eta ez dakit igual beste irakurketa batzuk egin daitezke, eta beste modu batzuk disfrutatu daiteke liburua. Orduan, asmoa bada beste aurkezpen batzuk egitea, beste leku batzutan. Oraindik ez ditudanak pentsatu edo ez ditudanak planteatu, baina bai gustatuko litzaidakeela jendearekin egotea. Eta hori egiten baduzu, non jakin dezakegu, non egingo dituzun aurkezpenak? Espero dut egiten dudan leku horrek promozionatzea pixka bat, edo ez dela Twitter bidez, sare sozialen bidez, ni biltzen naiz Twitterrean, orduan, nahi duenak jarraitu nazala, eta hortik enteratu balko da egiten ditudan gauza berrietaz, edo elkarrizketak, edo, agian asko motibatzen bagara, igual sartu daiteke aurkezpena pianoarekin, edo gitarrarekin, edo apur bat beste disiplina batzuk ere baloratzeko, ez? Orduan ideiak hor daude, ea gero gauzatu daitez. Badago, hori da. Mila esker, Ainhoa gurekin hitz egiteagatik. Zuei. Eta primeran joan dadila guztia. Zuei. Eskerrik asko, eta eskerrik asko tarte hau eskaintzearren, eta eskertzen dela interes aukitzea liburuarena, eta liburu aurkeztea eta irakurleek irakurtzea oso dagoela, baina idazten duenarentzat oso importantea dela baita irakurlearen iritzia jakitea, orduan, zabalik dagoela edozein iritzi entuteko. Ongi, primeran, mila esker eta hurrengora arte. Zuei, eskerrik asko, agur! Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen, aste hontako agenda errepasatzera.
Iraila osoan zehar eta Exponifen barnean Flavita bananaren erakusketa egonen da ikusgai Baluarten musutruk. Gainera, urriaren 4 arte, Nafarroako 11. komiki azoka ospatzen ari da jarduera desberdinekin. Jarduera guztiak doainik izango dira, baina lehenagotik online izena ematea beharrezkoa izango da. Horretaz gain, Orgiko basoan, 2. ipuin kontalari jaialdia ospatzen ari dira, urriaren 17 arte asteburuero. Lehenagotik erreserbatzea beharrezkoa da, eta aste hontan gaur, Jaione Urtasun eta Xabier Flamarike ariko dira arratsaldeko 6etan, eta bihar, ordu berean, Anje Dualdek kontzertua eskainiko du. Gaur ere, Sarasateando kontzertua egonen da Atarrabiako kulturetxean arratsaldeko 8etan, eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Gainera, gaur baina 8:30 Yamagutxin, La Pamplonesa kalean zikloaren barne kontzertua egonen da doainik. Horretaz gain, bihar, ipuinak ipuin zikloa hasiko da arratsaldeko 6:30 geltokin. Munstruek ere pixa egiten dute ohean izanen da 4 saioetatik lehenengoa, eta bertan izanen dira Jokin Mitxelena ilustratzailea, Peio Añorga idazlea eta Oier Sanjurjo kontalari gonbidatua. Igandean bestalde, Irantzuko monastegian, baso magikoa jarduera egonen da familientzat goizeko 10:30 eta 7 euroren truke. Gaurko hau izan da guztia. Orain, bukatzeko Agustina Otero eta Diana Iniestaren erakusketaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Ongi izan eta asteburu ona pasa.
Ongi etorri nire erakusketara, Street Life 2020, kaleko bizitzari. Street Life 2020 Diana Iniestaren erakusketaren izenburua. Bertan kaleko bizimodua egunerokotasuna omendu nahi izan du. Egunero artista metroan dabilean Bronxetik Manhattaneko ikastetxera, Queens, Brooklyn edo Nueva Jersey, bidaiariei ateratako argazkiak erratzura itzultzerakoan erabili ditu lanerako material gisa. Koronavirusa lehertu baino aste bat lehenagotik martxoaren 5ean itzuli zenean eskola itxi eta konfinamentuko fruitua da Street Life. Bidaiari ezezagunak dira protagonistak, taldeak maiz trastoak garraiatzen ordu zehatzetan pilaturik batzuk besteen ondoan metroan. Zitiko garraio bidea izanik eta kultur, bizitza eta erlazionatzeko zutabea. Harlemeko Afrikar-Amerikanoetatik Chinatowneko asiatikoetara. Musikariak, abeslariak, bat-bateko janari postuak, kioskoak, grafiteroak, lurrazpiko komertzio aretoak, negurako batzuendako eta bestendako bizitokiak bilakatzen dira. Formato handiko 4 oleo kuadroak ilustraziora gerturatzen dira, bizitzako ibilbideak islatzen ditu, afroamerikar lagunekin konpartitzeko mugikor bideoak, gurasoak umeekin, asiar bikoteak maiteminduta, bidaiari bakartiak egun luze baten ondotik beren pensamenduetan. Diana Iniesta berriro hasiko da aire zabaleko ikastaro trinkoekin egunetakoa iraila eta urrian. Marrazketa eta margolaritza ikastaro trinkoak emango ditu erratzuko tailerrean urritik 2021eko martxora bitarte. Gehienez 5 ikasle parte hartu dezakete ikastaroetan ordutegia arratsaldeko 6:00 bederatzitara. Prestatzen ari da Iruñako Harresietako erakusketa inauguratuko da irailaren 26an. Informazio gehiago webikoitza dianainiestabenedicto.es web orrian.